Kaixo, ongi etorria, orain hurbilketakin hasiko gera. Hurbilketak erabiltzen dira zenbakiak zifra asko dituenean eta gogoratzeko, kentzen ditugu batzuk, behar ez ditugunak, azkeneko horiek, batekoa, hamarrekoak, ehunekoak, eta orain gelditzen gera lehenengo 2-3 zifrekin. Eta era hontara eraiketak erresago egiten dira eta errorea ez da handia izaten. Adibidez, guazen pentsatzea, zuetako lagun batek erosi duela, gurasoak erosi dutela etxe bat. Eta esaten dizute, edo erakusten dizute, prezioa hau dela. 247.520 euro. Zu joaten ziranean etxera, ez duzu esango erosi dula etxe bat 247.520 eurokoa. Biribildu dezu, hurbilketa bat egingo dezu. Esango dezu, 245.000koa, 240.000, 250.000, olako zerbait esango dezu, borobildu duten dezu. Orduan, hurbilketa egiterakoa bi mota daude, etetea edo biribiltzea. Etetea da, zero jartzen ditugunean, behar ez ditugun zifra horietan. Eta bitartean, biribiltzerakoan saiatzen gara gertuena jartzen. Adibide batzuk ingo ditugu, eta ikusiko zuten zide diferentzi dagoen etetea eta biribilketan. Adibidez, hemen, milakoetara biribildu, edo eten. Hau da, 10.000koetara, 1.000koetara, eunekoa eta 1000koetara. Orduan, guk horrela egingo dugu. Lehenengo jarriko dugu puntua, behar den lekuan. Irunaka, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Orduan, 3.000.000 dira. 3.063.815 puntua jarriko dugu. Eta esango dugu. 1000koetara biribildu. Orduan, 1000koak mantenduko ditugu, eta beste dena kendu ingo dugu. Hartuta fuera. Kanpora. Orduan, zifra horien ordez jarriko ditugu zeroak. Horra hor dijo, 3.463.000. Bukatu da. Hoi da, etetea. Biribiltzean, ikusi behar dugu, kendutako lehenengo zifra hori zer den, baldin bada 5, 6, 7, 8 edo 9, hori bat erantzi behar dugu. Horran, jarri beharko genuke kasu honetan, lauko bat, haunditu egin behar dugu. Horran izango litzateke, biribilduta, 3.463.000. Hau, gertuago dago. Zenbaki honetatik, beste hori baino. Ikusten zuten desberdia dela. Bigarren honetan, 10.000koetara biribildu. Horrek esan dut, 10.000koa mantendu eta beste dena kendu dut. Orduan, etetea oso erresa da, jartzen dut. 3.463.000 eta biribiltzerakoan galdetzen dut. Kentzen dudan lehenengoa zer da? 5, 6, 7, 8, 9, ez. Barkatuz. 5, 6, 7, 8, 9, ez. Orduan, ez dut igo behar. Gelditzen da, dagoen bezala. 3.463.000. Kaso honetan, etetea edo biribiltzea gauza bera da. 3 bat delako. 1.000koetara. Orduan, 1.000koak arte dena kenduko dugu. Hau da, 1.000koa, bateko, hamarreko, euneko, 1000ko, 10.000ko. Kanpora dena. Orduan, gelditzen zaigu, erantara. 3.463.000. Biribiltzerakoan, kentzen duguna zer da? 6 bat. Beraz, bat erantzi behar dugu. Horra izango litzateke, 3.000.000 eta erdi, ezta? Oso. Urrengoa. Eunekoetara. Eunekoetara bale bada, kendu behar dugu beste guztia. Eunekoa zein da? Hau da eunekoa. Hau dena, kanpora. Orduan, eteterakoan, gelditzen da, 3.000 eta 900. Biribiltzerakoan, ze esaten dugu? Esaten dugu, 9 bat dela, horrak bat erantzi bat zaio. Hori bat erantzten bat zaio, zen bat dugu? 40. Horran da, 4.000. Argi dago, ezta? Zen dago hemendik gertuena. 3.900 edo 4.000. Argi dago 4.000 gertua dago, ezta? Hoi da biribiltzea. Eta azkena, 1000koetara biribildu. 1000koetara, hau baldin bada, beste dena kanpora. 1000koetara mantendu dugu. Erantara, jarrekoan nuke, 3.000. Eta biribiltzerakoan galera da. Zer da, hemen zer jartzen du? 9 bat kendu behar dugu,
bat erantzi behar zaio. Orduan da, 4.000. Horrela, bukatuko dituzte ariketa hauek. Ondo, etorri zaizuelakoan, beste bat arte, agur.